Egunon eta ongi etorriak. Eukaristiarako bildu gara. Jainkoaren erreinua eraikitzea bide erraza ez, baizik eta bide malkartsua dela esango zaigu gaur. Ardezagun batzen gaituena, izan gaitezen leialak bere izterainoko indarra duen eginkizunarekin. Hasi dezagun Eukaristiaren ospakizuna zure hitza entzutera abestuz. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jesukristo gure jaunaren grazia, jainko aitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan bedizuekin. Egunon zenideok eta igandeon, elkarrekin pozik ospatzen dugu gure fedea. Eukaristi ospakitzun honen hasieran eskadiezaiogun jainkoari, bihotz berritzearen grazia. Horrela, baketzea lortuko dugu eta elkartuago egongo gara jainkoarekin eta geure zenideekin. Jesus jauna, gure bakea zarena. Erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna, guretzat ogi egin zinena. Kristo erruki. Jesus jauna bizia ematen diguzuna, erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz ahaltsua, eta gure pekatua barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, aintzazeruetan jainkoari, bakea Gores penes
Aintzazen urretan, jainkoari, bakea lurretan, gizonari. Jesucristo jainko jauna, aitaren seme, zuketzen duzu munduko pekatua, erroki jauna. Aintzazen urretan, jainkoari, bakea lurretan, gizonari. Zu bakarrik santua, Jesucristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Aintzazen urretan, jainkoari, bakea lurretan, gizonari. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko, ondazun ikusezinak dituzu maite zaituztenentzat. Piztu gure bihotzetan zeure maitasunaren garra. Zu gauza guztietan eta gauza guztien gainetik maite izanez, guk asma ditzakegunak baino handiagoak diren zuk agindutako ondasunak iritsi ditzagun. Zure seme Jesukristo, gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Lectura del libro de Isaías. Esto dice el Señor: observad el derecho, practicad la justicia, porque mi salvación está por llegar y mi justicia se va a manifestar. A los extranjeros que se han unido al Señor para servirlo, para amar el nombre del Señor y ser sus servidores, que observan el sábado sin profanarlo y mantienen mi alianza, los traeré a mi monte santo. Los llenaré de júbilo en mi casa de oración. Sus holocaustos y sacrificios serán aceptables sobre mi altar, porque mi casa es casa de oración, y así la llamarán todos los pueblos. Palabra de Dios. Egon jauna, nigandik urrun, zorean auzo, zatozkit lagun. Egon jauna, nigandik urrun, zorean auzo, zatozkit lagun. Erroki bekigu jainkoa, eta bedeinka gaitzala, agerdi ezagula aurpegi argia. Ezagoto dezaten munduan zore bidea, nazio guztietan zugandiko salvamena. Ez egon jauna,
kantari nazioak, zuzentasunez baitituzu gobernatzen herriak, eta gidatzen munduan nazioak. Ez egon jauna, nik handik urrun, zorean nauzu, zatozkin San Paulo apostoluak erromatarrei egindako gutunetik. Zenideok, zuei gentileoi diozuet. Gentilen apostolu naizenez, ospatu egin nahi dut neure zerbitzu hau. Ea neure jatorrikoen inbidia pizten dudan eta horietako batzuen batzuk salbatzen ditudan. Israeldarrak baztertzetik jainkoarekin baketzea etorri baldin bazaio munduari, zerrote datorke jainkoak haiek berriro onartzetik. Heriotzatik bizira itzultzea izango litzateke hori. Behin betikoak dira jainkoaren doainak eta deiak. Zuek garaia batean jainkoarekin errebelde zinetenok, orain Israeldarren errebeldiaren esker, errukia lortu duzue, eta berean haiek ere. Orain errebelde bihurtu dira, zuei egin zaizuen errukiari esker errukia lor dezaten. Jainkoak errebelde izaten utzi baizien gizon emakume guztiei denez erruki izateko. Jaunak, esana. Aditzen dute nire mintzoa, dio jaunak. Nik ezagutzen ditut, eta haiek ondotik datozkit. Aleluia, aleluia, Jauna zurekin eta zure espirituarekin. Jesucristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Altza zuri jauna. En aquel tiempo, Jesús salió y se retiró a la región de Tiro y Sidón. Entonces, una mujer cananea, saliendo de uno de aquellos lugares, se puso a gritarle: «Ten compasión de mí, Señor, hijo de David. Mi hija tiene un demonio muy malo». Él no le respondió nada. Entonces los discípulos se le acercaron a decirle: «Atiéndela, que viene detrás gritando». Él les contestó: «Solo he sido enviado a las ovejas descarriadas de Israel». Ella se acercó y se postró ante él diciendo: «Señor, ayúdame». Él le contestó: «No está bien tomar el pan de los hijos y echárselo a los perritos». Pero ella repuso: «Tiene razón, Señor, pero también los perritos se comen las migajas que caen de la mesa de los amos». Jesús le respondió: «Mujer, qué grande es tu fe, que se cumpla lo que deseas». En aquel momento quedó curada su hija. Jaunak esana, Es que
Gogoratu dezagun berriz ere, zer den kristau izatea. Kristau izatea ez da bakarrik pertsona ona izatea. Kristau izatea ez da bakarrik txiroei edo pobrei laguntzea. Hori gizatasunez egiten dugu, norbait sufritzen ikusten baldin badegu, gerturatu egiten gera normalean. Pertsona izatea balore bat da, jarrera bat da. Orduan zer da kristau izatea? Kristau izatea jangoikoarekin erlazio hartu eman pertsonal bat izatea da. Hori da kristau izatea. Jangoikoarekin bat egitea. Otoitz egitea. Kristau izatea otoitz gizon eta emakume izatea da. Hori da garrantzitsuena. Askotan esaten dugu, ez dut jangoikoa sentitzen. Nun da jangoikoa? Askok esaten dute gaur egun gure inguruan. Ez dugu urrutira joan behar. Gure inguruan, gertu, nun da jangoikoa? Nik apal-apalik erantzuten diet. Noiz jartzen zara apal-apalik isiltasunean jaunaren presentzian. Otoitz egiten alduzu. Eta isilik gelditzen dira. Otoitz egiten baduzu, apal-apalik isiltasunean, konturatuko zera jauna bizirik dagoela. Ez dela teoria bat edo pertsonai historiko bat bakarrik. Jauna bizirik dagoela. Hori otoitzean sentitzen dugu. Nere etxea otoitz lekua da entzun dugu lehenengo irakurgaian. Hau da, Elizaren esanai garrantzitsuena, otoitz lekuak izatea. Atzo ikusi genuen gospel kontzertu eder bat. Entzun genituen abesti ederrak. Ez dakit konturatu zineten, hemen bazaudeten, nolako otoitz jarrerarekin abesten zituzten abestiak. Otoitz giroan abestu zituzten hemen abestiak. Eta hori komentatzen genuen meza aurretik sakristian. Otoitza da, benetan kristau egiten gaituenak. Eta zer da otoitza? Gure bihotza jangoikoaren bihotzaren ondoan jartzea. Hori da otoitza egitea, ez da gauza komplikatu behar edo bihotzeko otoitza da, garrantzitsuena. Barruan sentitzen duguna jaunaren presentzian jartzea. Hori da otoitza egitea. Jauna zure presentzian jartzen naiz. Batzuetan barkamen askatuko diogu. Beste batzuetan eskerrak emango dizkiogu. Beste batzuetan eskariak egingo ditugu. Kanandar emakume eta ama honek egiten zuen bezala. Bere alaba, evangelioan entzun dugu, sufritzen zegoen. Zer egiten du emakume eta ama honek Jesusen gana gerturatzen da. Hori da otoitza, mugimendu bat. Jesusen gana gerturatzea eta barruan sentitzen duguna berari azaltzea. Ser cristiano, decía, no es hacer muchas cosas solidarias o ser buena persona. Eso es humano. Eso es humano. Ser cristiano es tener una relación personal con el Señor. Muchas veces decimos, ¿dónde está Dios? Y cada vez se escucha más esta pregunta, ¿dónde está Dios? Habláis mucho de Dios y no lo veo. Mi respuesta sencilla y directa suele ser la siguiente. ¿Cuántas veces te pones en silencio en la presencia de Dios? ¿Cuántas veces haces oración en tu vida? Dios no viene en parapente por Itzurun, o Dios no viene en velero desde Guetaria. Dios está en tu corazón. Y la actitud cristiana es interiorizar tu vida. Recógete dentro de tu alma, dice una santa carmelita. Recógete, hay que recogerse. Y en ese recogimiento somos iluminados. Esta es la palabra más importante. La oración somos iluminados. Necesitamos la luz, necesitamos la fuerza.
Yo siempre digo, hoy en día se habla mucho de la inteligencia artificial. ¿Cosas buenas nos traerá? Pues puede ser que sí, y habrá avances que nos ayuden. Pero la inteligencia artificial no te da las respuestas que hay en tu corazón. La inteligencia artificial no va a iluminar tu vida interior. Por tanto, ¿quién o qué es lo que ilumina tu vida interior? La luz de la fe. Por eso necesitamos cada día más fe. Eso lo vemos los sacerdotes. Aquí John puede decir, yo también, puedo decir, cada vez hay más necesidad de Dios. Mucha tecnología, muchos avances, pero cada vez hay más personas interiormente sufriendo y buscando. Hay personas que buscarán en otras cosas. Muy bien, cada uno es libre de escoger el camino. Pero nosotros hemos experimentado la presencia de Dios en nuestra vida. Por eso vivimos la fe con sencillez. Con sencillez. Venimos a la Eucaristía, nos dejamos iluminar. Esta es la palabra que a mí me gusta repetir cuando hablo de la fe. La fe es luz. A mí personalmente, yo creo que todos hemos tenido esta experiencia. Hemos sido iluminados interiormente. No es que seamos más importantes o menos importantes, no. Vamos a ser serios. Hay una experiencia interior. Y eso es lo que nos regala la fe. Por eso San Juan de la Cruz, un gran místico carmelita, dirá, oh llama de amor viva, que tiernamente hieres en mi alma en el más profundo centro. Esta es la luz de la fe, es una llama de amor. Por eso os pido, en el nombre del Señor, ser personas orantes y experimentaréis en vuestra vida, como experimentó esta mujer cananea, que Jesús escucha tu oración y tu vida quedará iluminada, quedarás realmente lleno de fe. Esta es nuestra fe. Seamos hombres y mujeres creyentes, sí, pero sobre todo orantes. Gure sinismena. Sinisten dut Jainko Aita Algustiduna, zelurren egilea. Sinisten dut haren seme bakarra, Jesu Kristoan gure jauna. Espiritu Santuaren egite sortu eta Maria Virginia gandi jaio zena. Ponzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena. Infernuetara jaitsi eta 3. egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta Jainko Aita Algustidunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handi biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Zenideok aurke diesa eskilogun gure otoitza jaunari, eta eska diezaiogun entzun ditzala gure bihotzeko erreguak. Eska dezagun gaxori daudelako edota zenideen zerbitzura daudelako igandea ospatzera etorri ezin dutenentzat. Ospakizun honetan parte hartzerik ez badute ere, jaunaren posa falta ez dezaten. Eska diezaiogun jaunari. Por todos los
los que ofrecen su vida en favor de los más necesitados. Que el Señor les done una profunda paz y alegría interior. Roguemos al Señor. Eska dezagun bidean edota etxetik urrun direnentzat. Jainkoak babes ditzan eta barne bizitza zaintzeaz ahaztu ez daitezen. Eska diezaiogun jaunari. Por todos nosotros, para que sigamos adelante en el camino de la fe y el Señor aumente en nosotros el deseo de hacer el bien. Roguemos al Señor. Jauna, entzun gure otoitzak, eta ez utzi gizadiari zuregaitik eta graziatik aldentzen. Baizik eta aldian aldiko ezaugarrietan, zu aurki zaitzatela eta salbamen bidean ibili. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Zenideok egin dezagun otoitz guztiok batean Eliza osoaren opari hau Jaungoikoari eskaintzerakoan. Onartu jauna gure doai hauek horien bidez harrema miragarriak ditugu zurekin. Egizu zeuk emandakoak eskainiz, izan dezagula zu zeu hartzeko grazia. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Gora bihotzak. Eskerrak Jaungoiko gure jaunari. Egoki da bai, zu bedenkatzea aita guzti santua. Egoki da zuri eskerrak ematea. Egiaren eta biziaren iturritzaren horri, zeure etxean batzar egitera deitu gaituzulako. Gaur, zure familia hau, zure hitza entzuteko. Eta satiluko dugun zeure ogi bakarretik jateko bildu da.
Horrela, bere jaun berpistearen oroigarria ospatzen du, eta beste igande baten zai bizi da. Iluntzerik izango ez duen eta gizadia zure atsedenean zartuko den igandearen zai. Orduan zure aurpegia ikusiko dugu, eta zure errukia goratuko beti ere. Itxaropen pozgarri honek eraginik eta aingeru eta santuekin batean, bihotz batez zure aintzaren goratzarrea kantatzen dugu. Santo, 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 Dine gozien aiko fauna, zer honorra beterik dauzka zure digninak. Bedekatu jaunaren izenean datorrena. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu, ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz. Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala ogia hartu. Eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikarlei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat bekatua barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Hiletan iztu zean ahauna, soberriz etorri garte, albego Horregaitik jauna, zure semearen eriotza eta piztura gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu. Zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen ditugu, Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Iramazu maitasun osora Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Oro bat izan gogoan jauna, orain dela urtebete mundu honetatik zure gana eraman dituzun Jose Manuel Martija, Edu Lizarralde, Juan Antonio Escudero, Mari Jose Martija, Maria Pilar Tolosa eta Jose Miguel Osa zeure zerbitzariak.
Heriotzan zeure semearekin bat egin dutenez gero, piztueran ere berarekin bat izan daitezela. Era berean izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Agirre Albizu familian hildako zenide guztiek, Edurne, Apestegi familian hildako zenide guztiek, Francisco, Gabriel, Mari Carmen, Luis, Abelina, Martija Aizpurua familian hildako zenide guztiek, Plácido, Alicia, Iñaki eta familian hildako zenide guztiek, eta Unanue familian hildako zenide guztiek. Arritzazu zeura aurpegeren argitan. Errukizakizki guarrengu guztiok betiko bizia eritsi ezagun, Jangoikoaren ama Maria Bergina Doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan, zure adizkide izan diren santuekin, haiekin batean gortzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jaita jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batera, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta ezagun, gure aita zeruetan zera, santu izan beniz zure izera, eta beniz zure egin beniz zure Atera gaitzazu jauna, gaiz guztietatik, emaguzu bakea gure egun hontan. Zure errukiari eske, bekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Señor Jesucristo, que dijiste a tus apóstoles, la paz os dejo, mi paz os doy. No tengas en cuenta nuestros pecados, sino la fe de tu Iglesia. Y conforme a tu palabra, concédele la paz y la unidad, tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. Amén. Jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue bakea elkar. Jagoikoaren
Haren indotxa, zokentzen deson ondoko pekatua. Ebai gozo, Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena. Zoriontxoa gu jaunare maida deituak. Jauna, ni ez nahi zino zun ere zean zartzeko, baina zazil bat eta zendak.
Otoitz. Jauna, sakramentu honetan Kristorekin bat eginik, zure errukiari deika gaude apalki. Izan gaitezela lur honetan, zure semearen irudikoago. Haren zorion bera izan dezagun zeruan. Errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Y recordemos la enseñanza de hoy, que seamos cristianos orantes. En la oración nuestras vidas quedarán iluminadas y experimentaremos efectivamente que Dios está vivo. Y recordar estas palabras de Santa Teresa de Jesús. Nada te turbe, nada te espante. Quien a Dios tiene, nada le falta. Solo Dios basta. Jauna zuekin. Berenka zaitzatela jangoiko alguztiduna, aitak eta semeak eta Espiritu Santoa. Zoazte jaunaren pakean. Igande hon bat izan dezagula, guztia.